Xabier, zergaitik aukeratu duzu istorio hau? Nik uste beti markatu izan nahuela, markatu ninduela gertatu zen momentuan, ez dakit 15-16 urte inguru neuzkanik, garai sasoi hartan, eta bestetik iruditzen zitzaidan, neurri handi batean, finkatu egin zuela, mugarri bat izan zela, Jose Arregi eta oro har, 81ko otsailean gertatu zirenak, Raian eta Tejero eta bar, eta, arrezkero lubaki moduko bat, edo eratu zala euskal gizartean, alde batera edo bestera. Hala ere, ez dakit berbak zeintzuk izango dien, filologoa izan da lagunduko didazu zeuk, baina kontakizun gordin honetan badau gozotasunetik, eta irakurtzeko momentuan bada liburu ederra, esango dugu, saiatu zara, balantzen hori eta liburu eder bat, eta kontakizun kronika literario eder bat egiten. Eskartzen dizut. Nire saiakera behintzat hori izan da, ezta? Gozo idaztea eta hunkigarri idaztea, naiz eta kontatzen direna gogorrak eta gordinak izan. Pertsonaia ikaragarriak izango ditu, gertakariak bebai, sasoira eramango gaituztenak, gustora, geratu zara, dinot, editore izan da, eta elkarren editore lanak egiten Xabier Aspalditik, zenbat liburu pasatzen dien zure esku artetik, norberarena nola ikusten da? Kasu honetan oso errez atera zait, edo harin, eta oso ni behintzat pozik geratu nintzen, eta gero erakutsi didan jendeak, aho batez, esango nuke, berotasun hori transmititu didala, eta alde horretatik ezin pozago nago. Xabier, hitz egingo dugu liburuari buruz, eta nor batuko zaigu, elkarrizketara, nor gonbidatu duzu? Elisabete Garmendia, laguna, eta horretaz gain, euskal kazetari onenetakoa, liburuan, zuzenean bere lekukotasuna nuen jaso, baina lagundu zidan jendea nor entrevistatu nezakeen eta nori galdetu, hain zuzen dokumentazio lanerako bere adiskidetasunaz gain bere laguntza ere eman ziren. Hitzik ezean, gauaren isilean azkar mugitu behar dutela jakinik, maindirez estale dituzte paretak. Zehatz itxi leiho hol eta zirrikitu guztiak, ondo argitu mahai gaineko gorpu izugarria, eta argazki makina aterata argazkiak egiten hasi dira. Klik. Xabier, oso latza izan da, ze pisu daukan esaldiak, tituluak. Hasieran pentsatu nuen tituluren bat nik asmatu behar nuela originalagoa edo, baina azkenean, humiltasunez desan nion nire buruari, historia hau jendeak lotzen du hitz horiekin, eta Jose Arregik esandako hitzak dira, eta horiesek jarriko ditut liburu atarian ere. Esango dugu, 80ko hamarkada hasiera horretan kokatuko gara, testuinguruari buruz hitz egingo diguzu, gertakizunari buruz hitz egingo diguzu, bere personari buruz hitz egingo diguzu, kateatu egingo dira historia ezberdinak, nondik hasi hau guztia idazten, eta nola eman diozun forma? Gauza asko dira ez da, asmatzen dugun, labur. Oro har esan dezagun, adolescentzian jasotzen ditugun, liburu, pelikula, gertakari guztiek, arrasto nabarmen hausten digutela barruan, ez da. Eta 81ko otsailean, nik uste nituela, 15-16 urte edo, eta orduan gertatu zen Jose Arregirena, eta baita ere beste gertakari batzuk justu lehentxego edo geroxeago gertatu zirenak, eta horiek arrasto sakon utzi zidaten. Eta urtetan egon naiz, garai horri buruz idatzi nahian. Eta behin baina gehiagotan saiatu izan naiz, baina ez nintzen oso gustora geratzen, harik eta honi ze forma eman, ideia etorri zitzaidan momentura arte. Eta? Klabea izan zen, Jose Arregiren... Iruditzen zaidalako liburuaren indargunea hori dela. Berezitasuna igual bai. Indargunea bat da Jose Arregiren beraren historia, ez da. Baina Jose Arregik ertz gutxi zituen, ez da. Mutil zintzo bat zan, baserriko semea, fabrika batera lanera joan zana, oso euskaltzale sentitzen zana, eta Euskal Herria zapalduta zeuden gari batean, baetan eman zuen izena, ez da. Eta hil egin zuten torturatuta. Eta hori, idazten saiatu eta falta zitzaidan zerbait, ezta? Gatazka, ez gatazka politikoa esan ditut, personaien arteko gatazkarik neukala. Eta klabea etorri zitzaidan, jakin genuenean, argazki horiek, untzurruntzak eta amestoik egin zituztela besteak beste,
Eta haien bizitza pixka bat ezagututa eta gehiago arakatuta konturatu nintzen bai psikologikoki, bai soziologikoki, oso desberdina zira elkarren artean, eta Joseren gandik ere bai, eta hiruren artean sortzen zutela, kontraste polit bat, alako triangelu moduko bat, eta horrexek eman zidan klabea, eta horri esker, bai idatzi nuen nahiko arin, eta ez dakit ondo, baina, behintzat nik gustora geratu nintzen emaitzarekin. Novela bat izango da, baina fikziorik ez duen novela bat, bai, baina benetan da novela bat. Ez da, dinot, kronika bat izan leike, baina ez da bez kontakizunen arilkada bat, badago hor lan bat. Bai, nik uste, literatura egiten duen baten eskua edo begira dagoela, ez da, zer-zeren ondoan jarri, zer-zerekin lotu, nun eten, nun hasi berriz kontatzen, eta bar. Pelikula bat be izan zitekelako, hau guztia? Bai, Martxelo Tamendika esaten du argazkien historia honekin, pelikula bat egin beharko litzatekela, eta bera ibili da hainbat zinegileren atzean, baina noski, pelikula bat egiteko milioi asko behar dira, diru hori normalen instituzioetatik etortzen da, eta historia hau filmatzeko igual ez dago hainbesteko interesik, beste ikuspegi bat dalako zabaldu nahi dena erakunde importanteetatik, ez da. Aldiz, idazteko askatasun gehiago daukagu, ez du diru premia berezirik, nahikoa da persona baten alegina, eta liburu behintzat atera da. Xabier, gustatu zaigu, besteak beste, gaur egunetik idatzita dagoela, gaur eguneko kontakizun bat, eta gaur egungo posizio batetik irakurle moduan jaso dugun liburua da, zeu ere sartuko zara kontakizunean, eta sartzen zarenien ere eder baten sartzen duzu zeure burua be kontakizunean, kanpotik kontatu nahi hori, baina barruan sartzen zara, eramaten gaituzu eskutik irakurlea be bai. Momentu batzutan dauden gogoeta batzuk, ez da, bukaeran, eta tarteka irakurleari egiten zaizkion interpelazioak, eta bar. Baina bestela kontatzen diren gauzak, nahita dira, personaia nagusiak iruki hori lehen aipatu duan, horien jaiotzatik ordura arteko bizitza kontatzen dut, eta nahita bukatzen da, 81 otsailean. Otsaileko egun batzuk izango dira, kontakizunean hartuko ditugunak. Atxiloketa bat egongo da Madrilen, eta torturak direla eta hil arte Jose Arregiren historia hori. Gero Kanposantu honetara etorriko da. Bai. Zer gertatuko da Kanposantu honetan, nortzuk egongo dira Kanposantu horretan? Hain zuzen, asko badakite, baina beste batzuk behar bada ez. Euskal Herrian tortura sistematikoa izan dela guk danok badakigu, naiz eta bukatu egiten zaigun. Eta beti esaten zaigu salbuespenak izan dira. Ez, salbuespenak izan dira, batzutan hain agerikoa izan denez, ezin izan dutela ezkutatu, ez da. Eta kasu horietako bat, Jose Arregirena da, argazki batzuk plazaratu zirelako, ez da. Eta argazki horiek, uste genuen, Madrilen forense batek edo, Karabantxelgo funtzionario kontzientzia txarreko batek edo egin zituela, ikaratuta egin zuten astakeriaren gatik, ezta? Eta arek zabaldu zituela anonimoki. Baina gero jakin genuen, Euskaldun batzuk izan zirela, eta egin zutena izan zela, Arregi hementxe lurperatuta gero, panteoi batean sartu zuten, familiakoa, eta atera egin zutela, hilkutxa, hilobitik, hilkutxatik atera bere gorpua, argazkiak egin, eta berriz sartu hilkutxan, eta berriz hilobian, ez da. Eta argazki horiei esker ezagutzen dugu historia. Arrisku guztiekin, eta orain arte ez dugu jakin bez. Ez dut nik deskubritu, hau Jose, barkatu. Juan Cruz Unzurrunzaga kontatu zuen, goen dela 15 bat urte, bera hiltzera zijoan, esan zuen, ni hiltzera noa, minbizia oso aurreatua daukat, eta nik kontatzen ez badut, historia hau galdu egingo da, eta nahi dut hau jakitea. Eta, eman zuen elkarrizketa bat berrian, Amagoia Gurrutxagak idatzi zuena, eta kontatu zuen, Vicente Amestoi pintorea eta ni neu izan ginen hau egin genuenak. Eta, leku honetan bertan, eta egin zuten reportaje bat. Eta, hori behintzat, reportaje hori atera zen, ez dut ni deskubritu, eta, ni hortik abiatu nintzen, haien bizitza kontatuz, eta bar. Baina, geroztik, jarri nintzen gehiago investigatzen, eta deskubritu dut beste dozeno erdi bat persona edo bazirela, ez da? Hemen ondoko baserria, Iruña baserria da, eta bertako semeak ziren, Kanposantuko lurperatzaile lanak egiten zituztenak, eta Felix eta Juanito Geresta ibili ziren hortan laguntzen, herriko mutil gazte bat Antxomari Bengoetxe izenekoa izan omen zan ideia auki zuena, Vicente Amestoren emaztea Virginia izan zen maindireak eta jarri zituena lehioetan, argiak eta tapatzeko,
Meiku bat eta fotografo bat ere ekarri zituzten, izena jakiterik izan ez dudana, eta hainbat personak parte hartu zuten, eta bizirik eta dauden eta deskubritu ditudanekin, egon ere egon naiz, eta haiek kontatu dizkidate gauza liburuan daudenak. Nik Izaskun igoan hotza bazkatzen poema liburu aukeratu dut. Balea Zuria argitaletxeak argitaratu zuen 2022an. Izaskunek Donostia sariketako 5. edizioa irabazi ondotik. Eta poema liburu honten Izaskun haratagoko aferez solasten da. Behin ere gorputzeatzen du gabe, baina haratagoko aferez. Eta kontzientziaz, espazioaz, denboraz eta izatiaz bereziki. Eta bizket afera horiek guztiek uztartu. Eta liburue 10 pusketan banatu dago, eta puske horietako bakotxea galdera batekin hasten da. Hausnarketako aproposa den galdera batekin. Zer esango dugu? Unzurruntzagari buruz, Amestoiri buruz? Lehen esan dut, nolakoa zan Joxe Arregi, ez da? Esan dut, basarri pobre, maizterrak ziren basarri bateko semea, familia ugaria, pobreak, langile bihurtutakoa, eta, euskaltzalea, abertzale bihurtu zana, Burgosko prozesuan batez ere, eta, etan eman zuena izena, ez da? Aldiz, Bixente Amestoi izan beste giro batekoa, ez da? Zan Donostiako familia hon batekoa, hau da, dirua zeukaten, burgesak ziren, frankistak ziren, baina kultura maite zuten. Eta pintorea egin zan, umetatik izan zan ume prodigio bat, eta momentu batean familia etorri zan bizitzera Bilabonara. Eta nik uste hor aldatu zitzaiela begira da Bixenteri, eta beste sensibilidade bat hartu zuela, ez bakarri paisaiarekin, leheno bazeukan, baizik eta paisaien bizi zan jendearekin, ez da? Eta hasi izan kolaboratzen euskal gauza askotan, ez da? Eta horri esker sartu zan saltsa honetan ere. Eta Unzurrunzaga berriz, euskal kulturan oso importante izan den familia batekoa, hau da, Unzurrunzagatarrak dira oraindik ere itxaropena inprenta daukatenak zarautzen, eta euskal liburu asko egiten dituztenak. Eta horiek izan ziren, hain zuzen ere, Juan Cruzen aita, frankismo garaian euskerazko liburuak atera zituen argitaletxea ia bakarra, Kuliska sorta izeneko liburu sorta, eta honek umetan etxean ezagutuko zituen Juan San Martin eta Gabriel Aresti eta horrelakoak, ez da. Orduan nik uste horrek neurri batean bera markatuko zuela, eta emango ziola alako euskal kontzientzia bat, baina aldi berean danak esaten dute ezagutu zuten guztiak zala oso persona alaia, estrobertitua, zalapartaria, eta, detaile bat kontatzeko, bera batetik ibiltzen zen preso polimilien abokatu moduan, baina ez abokatu lana egiten, baizik gehiago bisitak egiten, eta laguntzen, eta enkarguak ematen, inoiz ez zuelako txosten bat ikasi, esan didaten ez. Baina aldi berean zen, Orkesta Mondragonen manaierra, ez da. Orduan, horrek ematen digu pixkat personaiaren bitxitasunaren berri. Guztiz adoz, hasieran esaten dizuten nien, oso latza izan da Joxe Arregiren torturen inguruko liburu bet, eta pentsatzen zube izan behar dut, gorputza eta burua, eta egon behar naiz momentu baten liburua irakurtzeko. Eta ez da hori, Xabier, oso liburu poetikoa da, oso liburu politxe da gordintasunien. Iruditzen zait hori dela liburuaren meritu bai. Hartzen gaituzu, lehenengo berban, eta maiera arte duten gaituzu, kontakizun horretan, esan dugu biografietan sartuko gara, baina gertakizunetan bai, egun horietan gertatzen dien gertakizunen artean, Gernikako juntetxean gertatutakoa. Bai, justu, Joxe Arregi Madrilen atxilotzen duten momentuan, orduan zetorren Juan Carlos Erregea eta Sofia Erregina Gernikara, eta zan justu, Gernikako estatutua onartu ondoren, Carlos Garaikoetxea zan lehendakari aukeratu berri, eta nolabait ere, Madrilgo koroak, euskal garai batean foruen zina egiten zuten bezala, Gernikan, estatutu berriaren onarpen moduko bat zan, eta, ekintza simboliko importantea zan, ezta. Eta hor, altxatu ziren, Herri Batasunako parlamentariak eta eusko gidoariak kantari, ezta. Eta orduan horri izan zan, nolabait ere, simbolizatze bat, erreforma politikoaren aurrean ze jarrera hartzen zuen batak eta ze jarrera hartzen zuen besteak, ezta? Eta hain zuzen ere, hilabete honetan gertatu zirenak, izan ziren
Juan Carlosena, zuk aipatu duzuna, Jose Arregirena, baita ere Jose Maria Arraian zan Iberduero Lemoizen eraikitzen ari zan zentral nuklearraren buru eta etak hil egin zuen, eta hori izan zen etaren garaipen handi bat, geldiarazi egin zuelako zentral nuklear hori, eta gero gertatu zen, handik astebetera Tejeroren estatu kolpea. Nire liburutik aparte utzi duena, gero gertatu zalako. Baina guzti horiek, iruditzen zait, finkatu egin zutela, handik urteetara ere nola jarraituko zuen euskal politikak, ezta? Hau da, bakoitza ze bandotan sartzen zen eta zegoen noren alde eta noren kontra, ezta? Gaur egungo begietatik irakurriko den irakurleari zuzenduta, hori argi eukizu, Xabier esaten zabiltzelako, Basauriko zulo baten egongo gara Arraian egaz, eta Madrilen egongo gara torturak jasatzen duen Jose Arregigaz, paralelismo baten, eta esan duguna, gaur egunetik irakurri behar dugu, geure ondorioak atara, momentu baten, galdetzen diguzu bebai, zuek ze pentsatzen zuie, argi eukizu, gaur egunetik guri kontatzeko ezinbestean idazten dugu gaur egunetik, ezta? Eta nire kezka nagusia zen, lehen esan dudan bezala, torturaren egia ezkutatu egiten dela, eta asko aipatzen dira biktimak, baina torturaren milaka eta milaka eta milaka biktima izan dira, eta ez daukate inongo ez aitortzarik, ez errekonozimendurik, ez erreparaziorik, ez kalte ordainik, ezta? Eta, hau da, estatuak berak ukatu egiten duelako tortura horiek izan zirenik, ezta? Eta orduan, nire liburua idazteko nire motivazio nagusia nik uste zala hori azpimarratzea. Eta horrez gain noski, historia on bat kontatzea. Dokumentazioaren artean, eskutitz bat oso momentu baten oso hunkigarria izango dana, irakurtzen dugun ontzat bebai, Jose Arregiren azken berba hauek oso latza izan da, enfermerian egongo da, eta beste 3 preso egongo dira, haiek jasoko dute testigantza hori, eta haien eskutitz bati esker bebai iritsiko da notizia kanpora. Historia berez politia da, zeren 10 egunez eukizuten torturapean, 9 egunez, eta azken orduan konturatu ziren pasatu intzirela eta hiltzen ari zitzaiela, eta eramatzuten Karabantxelo DGS-etik, hau da, Puerta del Solen Polizia Nazionala zeukan egoitzatik, Karabantxelko kartzelara eta kartzelako enfermeriaran, edo ospitalean, edo sartu zuten, ezta. Eta medikuak edo ez ziotelako gauza handirik egin, edo ezin zutelako gauza handirik egin, ez zioten ezertan lagundu, baino 3 preso politiko zeuden, 2 galiziar, bat Grapokoa eta bestea PCR-koa, eta beste euskaldun bat eta politiko-militarrekoa, gero Euskal Telebistako langile izan zana, hilda dago, bera ere, eta horiek lagundu zioten. Eta, haiei esan ziren, nortzara, eta Jose Arregit ez dakitzer, eta zen buzte, eta beak esan omen zuen, eta bere azkenetako hitzak izan omen ziren oso latza izan da. Eta, geroztik hau geratu da, euskaldunontzat nik uste, torturaren simbolo dan esaldi moduan. Bitxiena ez dakit, baina ere gomendatuko nuke beste bat, izango litzateke Svetlana Alexievitzen Txernobiko argiak edo ahotsak, ez dago euskaraz, ez da ere, eta bertan, Svetlana Alexievich bazen kazetaria, eta bera 200 pertsona baino gehiago elkarrizketatu zituen, Txernobil bizitako 200 pertsona ezberdin, eta euren ahotsekin eleberri motako zerbait egin zuen, oso gauza berezia eta oso gauza ederra. Ontxe, mesanotxean dakat The Graveyard Book, Neil Gaimanena, hilerriko liburua. Da, alako pixkat liburu homenaje bat bezala da Roger Kiplingen Oihaneko liburuan biharrengo bertsillo bat balitzak bezala, baina vampiroekin. Eta egia zen bere garaian irakurren eta asko gustatu zitzaieten eta tartean berri irakurtzen eta asko gomendatzen liburua da. Behar bada Juan Garziaren liburu bat izango da. Txirritaren baratzea norteko trenbidetik. Eta ez dakit erosondo zein dan gaia, baina berdin dit. Txirritaren bersoez eta ari da, baina ez da bertsolaritzari buruzko liburu bat. Estilistikaz ari da, baina ez da estilistika tratatu bat.
Juan Garziaren luma zoragarria hor dago, bere txinparta, bere grazia, bere almen analitiko hori, eta, bueno, Txirrita eta Juan Garzia juntatzen dituzu olgetan eta jostari, eta, bueno, festa hori atatzen da. Gure bertso makinistak 71 urte ditu. 1991an gaude. Zahartzera egina, beraz, baina mutila oraindik. Bere lan horretan gustura diardu, bidaiariak gustura ikusten baditu. Elisabeta honelako liburuak esku artean hartu, eta ze bidai egingo dugun sasoi batera, baina ze ariketa literario ederru bai, ezta? Benetan da, nik definitzen dut kronika literario modura. Batetik, badauke kazetaritzatik, ze hori gertakari errealak tratatzen ditu, ezta? Baina idazkera erabat literarioa da, ezta? Eta, bueno, izan ere, egilea literatua da. Hortaz, ezin zuen besterik egin, hau baino. Periodismorik ez dut egin izan behintzat. Nolako irakurketa izan da? Elisabeta, suposatzen dut, gertakariak ezagunak dira, adin bat izan dugunak, oso umiek izan garanak, horrela gogoratzen dugu, irakurketa ederra izan da, horregaitxik bai, baina nagusiagoak izan zinetenok, bizitzen duten, suposatzen dut, lehenengo pertsonan Euskal Herri osoak bizi izan zuela, hau. Esate baterako hori ziur nago egun hartan hemen izan nintzela, ez hilerrin, baino bai herrin zizurkilen, baina izan ere huelga ikaragarri izan zen, eta honea milaka jente bildu ginen. Eta izan ere gertakari ezer izan zen badakigu, eta horrek ikargarrezko zirrara eragintzon gizarten, nola ez. Torturaz hiltzea pertsona bat, hori ja ikargarri, izugarria da, ezta, bildurgarria. Eta gainera, nik uste markatu zula olako zera bat, ezta, mugarri bat markatu zula, ordura arte jakinekoa zan tortura, Espainiako poliziak tortura erabiltzen zuela, oso jakina zan, baina hori muga hortaraino eramatea, hau da pertsona hiltzeraino eramatea, oraindik gertatu gabe zehon, behintzat, ezta? Eta hor gizartek, nik uste sentitu zola, hori stop bat jarri beharra zeola, inundik ere. Bueno, egia esan, liburu gustatzen zik denetik, baina zerbait azpimarratzeko esango nuke, poliziakak edo horrelako historik, guatzen ez asko Vázquez Montalbanen liburuak. Ez enez gogoratzen nuen izenarekin edo titulu batekin, baina bai bere liburuak gustoko ditun. Niretzako aspaldian lehitutako liburu bat, eta titulua zuena El niño del pijama a rayas, uste dut. Liburu lehitut nuen, eta gero gainaz baita ere pelikula bat egin zuten liburu horren inguruan, eta, bereziera niretzako liburu hori. Ez dakite gehiena, baina bintzat hori izango litzake, El enigma de la habitación 622. Ez da beti gauza gogo berdin eukitzen lehitzeko, baina bai saiatzen ez lehitzea, eta egia esan motiborik hobena edo handiena izango niretzako da ondo pasatzea, lehitzen duten bitartean. Eta azkena irakurri duten liburua da Un grillo en la autopista, Bernardo Atxagarena, eta, da liburu bat oso berezie, ez da novela bat, da gutxi gora berak situazio desberdinen aurrean nola erantzuten duen, ez da? Eta oso polita da, diferentea. Kazetari moduan,
Elisabete, zelan bizitzen da, herritar moduan, kontatu diguzue, bakoitzak zer sentitzen duen, kazetari moduan, nolakoa zan giroa? Badakigulako gertakari batzuk daudela, baina gero, isiltzen ziren gertakariak ziren, nola kontatu guztia? Nola bizi? Justu hau kasu hau gertatu zenean, ez nebilen kazetaritzan, diputazio nebilen lanen. Baina aurretik ja kazetaritzan ibili nintzen, zeruko argian, eta pentsa, gaurko egunetik begiratuta sentitzen dut eguneroko gauza zala nola bait, hori gatazka zeon eta horren barrun hori bi aldeak zeuden eta bi aldeetako heriotzak eta ekintzak zeuden, ezta? Horren barrun bizitzen gendun eta baino aldi beren sekula zeratu gabe, ezta? Amore eman gabe. Eta hori danan barrun, nik uste dut, hori soka hortan danen, hau dana dela izan zela kasu bat, muga bat jarri zuena, nola nahi ere, honek mugarri bat jarri zuen gizarten. Irakurri moduan? Nola irakurri duzu? Nolako irakurketa izan da liburuarena? Irakurri nun lehendabizi liburu oraindik atera gabe zehonen, zuke pasatako papeletan, eta gero ja liburu, eta, atzo eta eran egun bertan haitu naiz irakurtzen, eta berriz ere aurkikuntza egin dut. Bai bere garaian, azteko zuk esan zen indanean hori nola hau egiteko asma zen duen, eta ze 3 personaje sartuko zen ditun, eta hori dana. Hori izan zen hasiera, gero ja, hori, papelean idatzitakoa, eta orain, ja, liburun irakurrita, izan dut sentipen bat berdeskubrimentu batena nola baitxe. Eta berdeskubrimentu, ura gogoratzagatik, baina baita nola tratatu liteken iragan, negargarri izan zana, baina nola tratatu liteken eta nola adizkidetu gintezken nola bait, iragan horrekin eta horko gertakizunekin. Lehenik eta behin, liburu hau misteriozko liburu bat da, eleberri beltz bat da, hala ere beste gai batzu jorratzen dira. Adibidez, maitasunean gertatutako desleialtasunak. Beste aldetik, liburuaren pertsonei garrantzitsuenak Nestor, Carmen eta Berta direla uste dut. Narrazioaren aldetik, Garizmendiko baserrian Carmen eta Fermin bikotea bizi da. Eta eguerdi batean Ferminek baserriko lurretan lanean zebilela burezur bat aurkitzen du. Nestor semea aitaren aurkikuntza dela eta baserrira bueltatzen da. Eta ikerketan Berta izeneko arkeologa bat aritzen da. Eskeletoa lurpetik atera baino lehenago hezur guztiak desagertzen dira. Eta egunetara herriko 33 ezkilak entzun eta Fermin hilda agertzen da. Iraganeko kontuez errudun sentitzen baitzen. Gorpuaren hezurren misterioa, iraganeko kontuak eta familia hankaz gora jartzen du. Liburua gai oso garrantzitsuak aipatzen ditu. Alde batetik drogak, apustuak eta jokoa sor ditzaken ondorio latzak adierazi nahi ditu. Baita ere irakurlea kontzientziatu nahi ditu sekretuak izan ditzaketen ondorioaz. Liburua asko gustatu zait, oso interesgarria da. Izan ere bukaera arte misterioa mantentzen da. Atal batzuetan tristura sentitu dut, eta beste batzuetan berriz harritu naiz. Nire ustez, liburua azkar eta errez irakurtzen da, eta benetan liburua irakurtzea pena merezi du. Asko gustatuko zaizu.
eta egindako hitz jokoak be bai, aipatuko nuke, eta buruz nabil berbetan, gorputz makilatua ez da, baina makilatua bai, eta honelako zenbat egire dituzun atzera eta aurrera, pertsonaia ezberdinak sartuta, bizirik hilda, nahi dut esan, irakurketa oso jasoa dala be bai, esango nuke, errestasun horretan, eta galdera da, Xabier, hasieratik daukazu argi, orrazketak eginda dator hau, momentu baten hau da bidea, esaten diozu zeure buruari? Inoiz baino arinago idatzi dut liburu hau. Oso garbi ikusi nuen zer nahi nuen idatzi, eta idea etorri zitzaidanean, lehenbiziko horriak idatzi nituen. Obsesioa bezaten zu momentu baten, obsesioa bihurtzen da buruan. Lehendik ere banuen, esan dizudan bezala garai hontaz idazteko gogoa, ez da, baina ikusi nuenean 3 pertsonaiekin egin nezakela, hasi nintzen eta liburuko lehenengo horriak idatzi nituen, ez da. Eta lehenbiziko 3 horriak dira, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ez dakitzen badiren, oso lirikoak edo poetikoak edo, ez da. Eta momentu baten, esan, liburu osoa ezin da horrela izan, ze gauza kontatu behar dut, nora joan zen hau ikastera, edo zeinek zein ezagutu zuen, gauza korrienteagoak ere kontatu behar ditut, eta estilo periodistikoago bat ere erabili behar dut tarteka, ez da. Baina erabakiak oso errez hartu nituen intuizioz, eta, holaxe geratu dira. Bueltatuko zera poetikora, Martin Larralde eta gero Gaurri Gandea da, eta bar. Eta amaieran. Amaieran. Bai. Norbaitek esan zidan, idatzi duzu liburu bat oso errez eta goxo, baina utzi dituzu horri batzuk, jendeak esan deza, hori idazle bat dago, eta, behar bada. Jose Arregiren berri, bestak beste, Zumetaren kuadroaren bitartez benik gaztetan, jaso nuen, azala oso berezia da, ez dugu aipatu, liburuaren azala, momentu baten kontatuko duzu bai, erakusketa baten, ikustezu kuadro bat. Bai, kuadro hau da, berez, pintore italiar errenazentista batena, Andrea Mantegna, eta, da, Kristo hila, eta aldamenean dituela, bere, ama eta bere segizioko lagun batzuk, ez da. Eta, justu, liburua idaztearen ideia etorri zitzaidan momentuan, kuadroa lehendik ezagutzen nuen, baina egun haietan ikusi egin nuen erakusketa batean edo, ez da. Ez kuadro originala, baizik reproduzio bat, eta esan nuen, hauxe, holaxe ikusten dut nik liburuaren azala, eta, komentatu nuen argitaletxean, eta haiek bat etorri ziren, eta nik uste oso azal egokia dela. Eta zu komentatu duzun oinena, hau da, Zumetak egin zuen Gernikako kuadroaren berkreazio horretan, agertzen dira olako oin ondatu batzuk, eta ez dakit Zumetak ze idea zuen, hau Gantzarainek esaten du, berak oin horietan Jose Arregiren oinak eta ikusten zituela. Eta berari, Jose Arregiri lagundu zioten preso horien artean, galiziar bat oraintxe egoin dela egun gutxi Kamiok, garako kazetariak lokalizatu zuen eta elkarrezketatu zuen, eta persona horrek esan zion, oraindik ere gogoratzen dituela Jose Arregiren oinak, eta bolkan baten kraterrak iruditzen zitzaizkiola, ez da, zulo haiek. Gudari Goitizenez ezaguna zen Eli Gaiastegi, ezker abertzalearen komunitate modernoaren eragiletako bat. Haren ibilbide politiko eta pertsonala berreskuratu du Nerea Azurmendi kazetariak Txalaparta argitaletxearen eskutik. Mina, ahanztura, heriotza, memoria, harremanak edo ziurgabetasuna dira poesia liburu honetako gaiak editorearen hitzen arabera. Bizitza zari da nolanahi ere poeta, liburu osoan zehar. 375 igarkizun egutegi moduan bilduta eta hilabete eta urtaroen arabera banatuta. Asmakizun bat ebazteko egunean behin. Gabriel Arestik esan zuen, nire poesia oso merkea da. Herriaren ahotik hartu nuen debalde, eta debalde ematen diot herriaren belarriari. Nik ere, historia hau, herritik hartu dut, herriaren historia bada, eta horregatik bueltatu nahi izan diot berriz ere herriari, eta batez ere herriaren alde sufritu eta sufritzen dutenei.